Imanol, Euskal Sukaldaritza berria deritzogun horren oinarria non dago? Zertan datza? Izatez, oinarri asko dauzka, ez? Euskal Sukaldaritzak baino bat, azpimarratu beharko bagenu beste kultura, beste iturri ezberdinetatik edan eta gurea sortzeko izan dugun ibilbidea eta gaitasuna, nola baita ere. Uztartze hori, bai? Bai, uztartze hori. Eta hori ze garaitan gertatu da? Historian zehar momentu desberdinak egon dira, ez? Azpimarratu daiteke 15-16 mendean balearen arrantza edo Amerikaren kolonizazioa, baina gaurkora ekarriz, aristokratak, ez? 19. mendearen bukaeran, bertako herri eta kostako gunetan izaten zituzten opor egun horiek, nolabait ere sorkuntzaren momentu, ez? Izan ziar. Belepok garai hori? Bai, Belepok horren hasiera, ez? Eta horren ostean, ez? Beraiekin sukaldari famatuak, sukaldari ospetsuak ekartzen zituzten, ez? Hauek beraien herri eta kulturetako platerak, teknikak ekartzen zituzten, eta hor sortzen zen nolabait ere, beraien jakintza eta gure sukaldarien arteko elkartruke bat. Txef horiek zer nolako janak edo prestatzen zituzten, zer nolako platerak? Nagusiki hemen, aipatu beharko genuke adibidez, frantziar kultura eta frantziar gastronomiaren baitan zuen plater asko, ez? Izan dezakegu ate konfita, zapoa amerikarrerara, proteina askoko platerak izaten ziren, eta saltsa askorekin, ez? Oso landuak. Eta gero gure gastronomiak zer nolako aldaketa edo zer nolako ibilbidea egin du? Bai, hor azkenen gertatzen zen oso mugimendu bereizgarri bat. Hemen inguruko emakume baserritarrak, gizonezko batzuk ere, sukalde horietan sartzen ziren, eta sukalde horietan bereganatzen zituzten, sukaldari hauek ekartzen zituzten teknikak, errezetak eta barraz. Orduan, gure gastronomiaren bereizgarri bat sortzen da pertsona hauek, beraien lan denborak bukatu eta gero, jakintza hori beraien etxeetara, beraien baserrietara, beraien inguruetara eramaten dutenen, ez? Bitxia, baina adierazgarria ere bada, ez? Izan ere, ematen du gehienetan, etxeetan emakumezkoak ibili izan dira, ez? Sukaldean, baina badirudi, ez? Zerbait publikoia egiten delarik eta sukaldaritzak jartzen duenean, orduan gizonezkoak azaltzen direla, non dago emakumea? Gure gastronomian oinarrian. Baina garai horietan ez zeukaten bisibilitatea, ez, emakumeak. Eta beraiek zian, nolabait ere euskal gastronomiak izarrik izan badu emakumeak izan dira, eta nik esan nuke gainera emakume baserritarrak. Baina izenik gabe, sinadurarik gabe, ez? Hori.